Oso ukiben Santoian bastakit lau hilabete, no? Baina frenti jenti falta zan da atara bezan, frentera. Da, gure etxek zan... Txoferrak eskatu ebizan. Txoferrak eskatu bezan txuri eta... Da, orduan, txofer baek izan eta eroeben nazionalak, lehenengo Madrilera eroeben. Bai, baina gero... Baina gero eroeben... Frentien zerien, Euroko frentien... Euroko frentien egon zan. Bai, Euroko frentien lehenengo jaran egon ziren. Claro, jatekuet, suministru geruten, armamentu eruten, da holan, eta gero hile batzen. Ebite esan, da esate ban gure etxek, zelan, ike bezala kristau zangak, eta kamionetan kargatu aurketi emon da, zulura, hileak, eta aurrera. Gure etxe eusan hospital militarrien, subertiok joan zer, eusan hospitales de trabajadores zotzenak, trabajadoritako hospitalak eusan, da eskerrak ezebelako olako leku batera atzau. Atzauen, hospital militarrera, soldauen hospitalera, eta orduen, komandante bat medikuek, esaltzen, esplika bitzara etxek, ze paseta zan, eta esate ban, agizunak oso izaukela zerik. Frankon aldeko ideologiziak eta eza demonstretar. Zala nahiko imparziala, mediku zala. Da orduen, emotzen permisu etxera etorteko. Eta ezagutzen, ekarte mozuz, parrokuen, juezen eta alkatien firmak, zer egiten dagoen. Igual libre etxiko zaitua. Kondena bari. Eta holan etorrezan etxera, eta berak esaten da, bidien etorrezala oso txarto. Eso nio, eso hauen ondo, bera nio oso, esaten dabe, erdire bajatut etorrezala, itxura ipez, bera esan ipez. Hori amak onteta eban, bere lehenengo aldiz ikusi banien, haite, zekaro egon ziren, gerra denpora guztiz elkar ikusi barik. Eta elkarren barre jakin barik. Eta momentu baten haiken nun zanip ezekizien. Guztiz aldute euken. Bai, gerri hori diro. Eta zer pasatu zen, emoatzien? Eta lortu eban, ez? Lortuan alkatina eta juezena. Eta badearen Baina badearen oso kerra zan, hori zaten dabe. Okrosainen. Eta jarraitzean horretan. Beren kinesedi esartuan denunzia eban, hortik kontu atara, zelako elementu